Hemen esaten da, itzolapikua apurtu dutela, eta bertan egon dizela 10 zentimoko pilo bat txampon, bai? Hemen dako itzolapikua apurtuta, eta barruan txampon gehiegi daude, Nik ez dakit zenbat diru daukadan, ez dakit, baina nik nahi dutena da txampon gitxiago eki. Eta horretarako erabakitzen dut denda batera joatia, eta bertan ni daukadan dirua trukatu, baina txamponak 10 zentimokoak baino nahi ditut euro batekoak jaso. Dendakoak, esaten du ados dagoela, berari ondo jatorkola, eta truke hori egingo dugu. Hori bai, argi daukagu biok, berak eta nik, ezin dugula dirurik galdu. Hau da, nik ematen diodan dirua eta berak niri emango didana, kantitate bardina izango direla. Diru, kopuru bardina. Beraz, nik ez dakit zenbat txampon dauden, baina esangot, daudela 10 zentimoko X txampon. Ez dakit zenbat diren. Eta berak dendakoak niri ematen dizkit euro bateko I txampon. Kontuan eki behar dugu sentimotan hitz egiten dudalanik eta berak eurotan adostu behar dugu, nola adieraziko dugun dirua. Biok hitz egingo dugu sentimotan, horrela amartarrik ez dugu erabiliko. Nik zenbat diru ematen diot berari? X txampon badaude, eta txampon bakoitzak 10 zentimo balio badu, nik berari ematen diot X bidera 10 zentimo. Eta berak niri emango dit zenbat. Kontuan izan, euro bateko txamponak 1 zentimokoa direla. Berak niri ematen dit txampon, kopurua txamponena, baina txampon bakoitzak 1 zentimo baditu, berak niri ematen didan kantitatea hori da, I bider 100. Argi dagoena da, nik berari ematen diodana eta berak niri diru bardina izango dela. Beraz hemen ekuazio bat idatzi dugu. X eta Y lotuta geratzen dira. Idatziko dugu beste modu batera, 10x berdin 100i, bai? Beti pintzen dugu koefizienteak letren aurrian. Eta gero beti egiten dugu zer? Eramaten dituguz danak X eta Y guztiak atal batera. Eta bigarren atalean zenbaki askea uzten dugu. Hemen daukagun ekuazio hau, oraindik gehiago laburtu leike, zati 10 eginez atal biak, zergaitik, zenbaki biak 10ekin zatituta, 10x zati 10, 100i zati 10, geratzen dalako, holan, laburrago. Hau da, nire lehengo ekuazioa, bai? Ekuazio bat badaukat X eta Y lotuta geratzen dira ekuazio horren bitartez. Orain egingo dudana da, beste ekuazio baten bila joan. Esaten da bebai, zer? Eman didatenarekin, orain berak niri ematen didatenarekin, lehen baino 225 txampon gutxiago ditut. Argi dago nik orain txampon gitxiago eramaten ditut, etxera, bai? Nik berari zenbat txampon eman diot. Nik eman diot ez dirua baizik eta X txampon eman diot nik. Eta berak niri I txampon eman dit. Zer da handiagoa? Nik ematen diodan txampon kopurua, ero berak niri ematen didana. Nik berari txampon gehiago ematen dio, nire utxalapiko osoa, ipinidot bere mostradorean, berak I txampon eman dizkit, bai?
Bueno, nik berari ematen diodana handiagoa bada, berak niri ematen didana baino, eta aldia esaten dugu hemen 225 dela, 225 txanpon gehiago daudela, beti esaten duguna, zeinek ipini behar ditutakoiak, i horrek ekizen altuerara jagateko. Hau da, i, gehitu biharko dugu, hemen ipiniko dugu, i, gehitu biharko dugu, 225ekin, ekizen beste izateko. Atal batera eramaten baditugu biak, letra biak, ez ezagun biak, ikenekiz berdin minus 225. Eta horrela lortzen dugu, bigarren ekuazioa. Eta hori ipinikot, honen azpian. Ipinikot, nola doa ekuazioa, ikenekiz, ipinikot, minus ekiz, gehi, ipintzeko bakarrik aldatzen dut ordena, baina ez dut horrekin ezer aldatzen, Eta daukat bigarren ekuazioa. Hemen dago, nire sistema osatua, bigarren ekuazioa. Orain, ebatzi behar dugu, sistema hau. Biztan dago, laburtze metodoa, olako kasuetan oso erreza da, batura eginez, ekiz eta minus ekiz badoaz, minus 9i, berdin, minus 225. Orduan, i da, hemen ipiniko dugu ja, soluzioa, momentuz, i badaukagu, ja, dala, 25. Dana zati minus 9 egin dut, i da 25, eta ekiz zer da? Esan dugun moduan, ordezkatzen badugu bietako ekuazio baten, ekiz berdin, 250. Nik 25 txanpon gehiago eman diot berari. Aurkitu dut ekiz eta i, baina galderia da zenbat diru izan eban utxarapikoan. Zenbat diru eukidot? Zenbat txanpon euro batekoak eman dizkit berak niri. Hori izan da i, ez da? 25, daukagu hemen, 25 euro batekoak izan badira, 25 euro izan dituen hasieran. Egin daiteke ekizekin ere, baina errezago da, zenbat euro erantzuna.